Esperimentu sozial bat zen azkenean, ta ze ispilu jartzen digun zuzenean. Gizatasunez nonbait eskabiltzenean, ala badaigo gailu baten barrenean, zerrote da kalean gertatzen denean. Naiz kalean giroa, hemen ez den aipa, nazka ez da joaten, minari jarraika. Sentimentuak aixe, ezin leizke sailka, mina sentitzen duzu, baina lotsa baita. Ez baitzara alperrik, bialabaren aita. Zeroz aspiraino, ta eskutan dedanak, zenbat desengaino. Kanzoncillo berberak, lau egunean nio, hobe buelta ematea, hor jartzea baino. Oriontsu oroitzen dedan, ume gisa iragana, mila oroitzapen aurki ditzaket, udalekuetan barna, baino lagunen artean ere, jolasa etzan ez dana, zaku barruko oroimen batek, amets gaiztora narama. Zama handi batet bizkarrean, urte luzez eramana, ta garaia da berak ardezan, egin zuenaren zama. Ametxe daukana da burua tentea, Honege berriz duna da lepo desentea, hile gutxikin baino ideaz betea. ta zapatilla pare fosforescentea. Nere zapatillari ondotik igerri, asko gustatu zaio laguna ikerri. Aspaldian genuen gupioien berri, Andonik kanpotik ez du deus ekarri.